Saio hau Nafarroako gobernuak diruz lagundu du. Arratsaldeon eta ongi etorriak Xaloa telebistara egunez egun Iruñerriko txaketa zaratak saioan gaituzue. Maiatzak 12 dugu gaurkoan ostirala eta bi elkarrizketa izanen ditugu gaurkoan. Batetik, asteburu honetako hitzordu batekin hasiko gara. Euskal Jaia ospatuko da Iruñeko Aldezarrean, 6. edizioa izanen da aurten eta jai honetako antolatzaile batekin egoteko aukera izanen dugu Iker Tubiarekin. Beste alde batetik, Zabaldik aurten udarako hainbat brigada internazionalista prestatu egin ditu eta horretaz hitz eginen digute gaurkoan Zabaldiko bi kidek, batetik Eba Blanco Lafuente etorriko zaigu eta Eunate Romero Lehatxe. Hori baino lehenago egunero bezala egiten dugun moduan, Aitziber Iturriarekin lerroburu nagusiak. Arratsaldeon Larraitz, hauexe dira gaurko egunak utzi dizkigun titularrak. Eta honako albiste hauek utzi dizkigu gaurko hortziralak, laukoak osatzen duen Iruñeko udal gobernuaren krisia dagoela jakinarazi zuten atzo, Arantzadik eta Ezkerrak eta esan dute lan egiteko modu aldatu beharra dagoela. Honen harira Joseba Esiron alkateak agerraldia egin du Arantzadi eta Ezkerraren salaketen inguruan hitz egiteko. Asironek ardura eskatu du eta Iruñan aldaketak geldiezina dela berretsi du. Nafarroako ospitaleko sukalde zerbitzu osoa publikoa izan dadin prest da gobernua. Nafarroako osasun departamentuak ez du jaso oraingoz, zerbitzu emateko eskaintzarik 100 lanpostu publiko berri aurreikusi ditu. Eta Ultzamako biogas planta ikertzeko batzorde eratuko dute. Lauko gobernua sostengatzen dutenek proposatu zuten parlamentuan atzo eta aurrera egin du. Eta bukatu da Nafarroako zonifikazioari mugak aldatzeko proposamenari zuzenketak egiteko epea. Eremu mistoan ia 40.000 herritar sartuko dira. Nafarroako gobernuak bertzalde aurten 108 ekimen arau emaile abian jartzea proposatu du. Eta Nafarroako gobernuarekin jarraituz, 3,57 milioi euro inbertituko ditu Lodosako osasun zentro berria eraikitzeko. Gazteen partaidetza sustatzeko helburuarekin foru gobernuak ere 30.000 euroko partida bat barne hartu du 2017ko aurrekontuetan Nafarroako Kirol eta Gazteriaren Institutuak Nafarroako gazteekin gauzatu dezan. Eta asteburu honetan, hau da bihar, Ega Fest elkartasun jaialdea antolatu dute Lizarran 3 urteko aioran eskatilak behar duen tratamendurako dirua biltzeko. Eta bihar ere, larunbata, ospatuko da Iruñerriko Euskal Jaia. Eskerrik asko Aitziber Iturria, aurrera egin dezagun egunkarietako azalekin. Diario Navarra egunkarian gaurkoan, lerroburu nagusiak hauxe dio, eskaintzarik ez denez izan, osasungintza derrigortuta dago, bere gain hartzera ospitaleko kudeaketa. Gobernuak aurreikusita zuen soilik erosketa eta sukaldea, ekainaren 1 aurrera izanen da dagoeneko prest. Lehiaketaren porrotak Mediterraneako 120 langile kanpoan utziko ditu. Gaurko argazkiko protagonistak Esparza eta Ayerdi ditugu. Hauxe dio lerroburu nagusiak, Bilduk Ayerdi abiadura handiko trenagatik estutu du. Alderdi abertzaleak Podemos eta Izquierda Ezkerrak Nafarroako HTaren aurka egin dute. Esparza eta Ayerdi ageri zaizkigu argazki nagusian HTaren inguruan hitz egiten Nafarroako parlamentuan. Eta bukatzeko Diario Navarrarekin Iruñeko krisia eta gero Asiren eta Kuenka aurrez aurre jarri ditu. Nafarroako banderaren defentsaren kontra manifestazio deialdia egin du Podemosek bukatzeko. Eta aurrera egin dezagun Diario de Noticias egunkariarekin, lerroburu nagusian bestelako kontuak 43 udaletako 40.000 nafar eremu mistora batuko dira normaltasunez. Gobernua sostengatzen duten alderdiek zuzenketen bidez aldatu nahi dute Baskuentze legea. Efektu praktikorik izan ez duen maniobra politikoa izan da, UPNek
zizurreko zendea eremu mistotik ateratzearena. Bestalde, gaurko argazkiko protagonistak, Diario de Navarrako lerroburu nagusian bezala, ospitaletako sukaldea dugu, gobernuak hauteskunde akordioa bete du eta ospitaletako sukaldeak berriz publikoak izanen dira. Ekainaren batean, banaketa eta garbitasuna bere gain hartuko ditu ospitaleak sistema publikoaren bidez. Bukatzeko bi albiste gehiago, batetik epaileak Rato Acebes eta Bankiako Antzinako kupula auzipetu ditu, eta bukatzeko UPN alderdia ez dago ados Parlamentuak Ultzamako planta iker dezan. Eta Gara egunkariarekin aurrera eginez, lerroburu nagusian hauxe Gara egunkarian Iberdrola ikertzen ari dira hotzaldia aprobetxatzagatik 100% gehiago irabazteko. Fiskaltzak lehen aldiz konpainia elektriko bat auzitegietara eramanen du eta auzi hau prezioak manipulatzeagatik egozten zaio 2013ko abenduagatik Iberdrolari. Bestalde gaurko argazkiko protagonistak hortxe ditugu, ELN eta Farkeko buruzagiak ditugu. ELN eta Farkeko beren apustuaren aldarrikapena egin dute batzar historiko batean, soilik bide politikoak erabiliko dituztela adierazi zuten Labanan, eta esan bezala ELNeko Gabino eta Farkeko Timotxenko ageri dira argazkian. Bukatzeko beste bi albiste gehiago, biktimen legea biderik gabe utzi du Rajoyren helegiteak, eta bukatzeko Frantziara joanen gara, izan ere Macronek limboan utzi du Valls eta Bairoren ardurapean utzi du Euskal Herria. Eta Iberdrola eta Nafarroa gaurko berria egunkariko protagonista nagusiak, lerroburu nagusian osasunbideko sukaldeetako zerbitzu osoa ostera publiko izateko prest. Eta gaurko argazki nagusia Iberdrolako dorrea dugu, argia garestitzea leporatuta ikerketapean. Iberdrola ikertzen ari dira ustelkeriaren aurkako fiskala eta Guardia Zibila 2013ko neguan argindarra nahita garestitzea eta 20 milioi euro legez kanpo irabaztea egotzi diote 2015ean ere zigortu zuten Iberdrolak ukatu egin du salaketa hau. Eta bukatzeko beko aldean argazki batez lagunduta, mende aldaketaren arte berria, 19. mende amaieran Paris astindu zuen giro artistiko eta politikoari buruzko erakusketa irekiko du gaur Guggenheimek. Eta bukatzeko joan gaitezen Euskal Herri Irratiko lagunen agerkarira, batetik hilabete honetan zabalduko dute LGTBI zentroa, bestalde Redin eta Krustaten erabilerak zehazteko 2000 ekarpen baino gehiago jaso dituzte, eta bukatzeko Ultzamako biogas planta ikertzeko batzordea eratuko dute. Maiatzak 12 dugu gaurkoan ostirale, ikus dezagun zenelako albisteak utzi dizkigun gaurko egunak Iruñean eta Iruñerrian. Iruñarekin hasteko, Iruñeko udaltzaingoak 6 furgoneta berri izanen ditu eremu gertutasuna bultzatzeko, alkoholemia kontrolak egiteko beste furgoi bat eta 9 motor berri izanen dituzte besteak beste. Bestalde, Lunaticus Circus obra ikusteko aukera izanen da larunbata honetan Iturramako Zibiboxean, Teatro Paraíso konpainiaren eskutik izanen da arratsaldeko 6etan. Eta bestalde, Un cubata con sabor a descafeinado liburuaren aurkezpena izanen da gaur Gaztediaren etxean, Ana González Rey liburuaren egilea izanen da bertan arratsaldeko 7etan. Eta Zabalgune eta Ermitagaina udal merkatuetako errezeta lehiaketa maiatzaren 20an eginen da, aurtengo protagonista gainera zainzuria izanen da. Izen emateko epea irekita dago 010 telefonoaren bidez. Eta ostiralero egin nahi dugun moduan lehenik eta bengoazen Atarrabia aldera, 2017-18 ikasturterako Amalur aurreskolan izena emateko epe berria irekitzen da,
matrikulak entitate titularrak finkatzen duen tokian eginen dira, 2017ko ekainaren 19tik 23ra bitarte bi data hauek barne. Eta deialdi batekin aurrera eginez, Atarrabiako udaltzain izateko 2 lanpostu oposizio bidez betetzeko euskararen ezagutza proba egiteko aukerarekin. Eskabideak aurkezteko epea 30 egun naturalekoa izanen da, deialdia Nafarroako aldizkari ofizialean argitaratu eta biharamunetik aurrera. Bestalde, udalarekin zerikusirik gabeko arrazoiengatik maiatzaren 14ean, hau da, igande honetarako aurrez ikusitako antzinako merkatua eteten da Naparbidea kooperatibak kudeatuta. Eta udaletxeko kirol eskoletan izen berritzak izanen dira 2017-18 denboraldiari begira, maiatzaren 4tik 26a bitarte, 2016-17 denboraldian udaletxeko kirol eskoletan izena emana dutenek, 2017-18 denboraldian eskolan jarraituko duten ala ez baieztatu beharko dute. Eta bestalde, hiri udalekuen inskripzioei dagokionez, 3tik 12 urtera bitarteko haurrak, 3 urtekoak uztailaren 1 baino lehen betetakoak eta aurreskolan eskolatutakoak egon direnak, eskaerak egiteko epea maiatzaren 12tik ekainaren 2ra izanen da 012 telefonoan. Eta bestalde, ekaineko igerik eta ikastaroei dagokionez, ekainaren 5tik 23ra izanen dira eta izen emateak maiatzaren 8tik ekainaren 2ra arte egin daitezke martiketen. Eta Atarrabiako bigarren igoera ezkaba mendia ezagutzaren bidezko ingurumenarekiko errespetua, maiatzak 13 larunbata honetan eginen dute, goizeko 9:30 Udal plazatik. Eta bestalde, erakusketa baratze kritikoa mugarigabe Nafarro asmori gabeko elkartearen eskutik maiatzaren 2tik 12ra bitartean, beraz gaur bukatuko da, Atarrabiako kulturetxean. Eta bukatzeko joan gaitezen Zizur Nagusi aldera, Pakita Ansa aurreskolari dagokionez, 2017-18 ikasturteari dagokionez, eskaerak egiteko epea maiatzaren 10tik 16ra izanen duzue. Eta jarraian, Berrobeitiko zendean, 9. Euskararen jaia ospatuko dute, aurkezpena ikusteko aukera izanen dugu, maiatzaren 28an hasi eta ekainaren 3an amaituko da, aurkezpen honetan Xabier Jauregi izanen dugu Berrobeitiko udaleko euskara zinegotzia, bestalde batetik, Ainhoa Azkue Berrobeitiko euskaltzaleen sareko kidea izanen dugu eta Urko Oskoz Enekantak proiektuko bultzatzailea. Arratsaldeon, prentsaurrekoen bidez aurkeztu nahi dugu Berrobeitiko zendeako euskararen 9 jaia. Gure zendeako historian, toponimian eta barrean euskara presente egon da. Hemengo berezko hizkuntza izan zelarik. Baina euskara ez da iraganeko kontua. Euskara orain aldiko eta etorkizuneko kontua ere bada gure zendean. Euskararen jaia 2008 urtean ospatzen hasi zen eta hauxe 9 edizioa dugu. Jai honen antolaketan, zeresan handia izan dutea auzokideek, egin handi batean auzolanean antolatutako festa bat izan denetik. Oraingoan antolatzaile ofizial gisa udalaz gain Berrobeitiko euskaltzalen sarea, BES, elkarte edo sarea agertzen da. Hau da, festaren antolatzaileak udala eta BES dira. Lotza herriko kontzejua ere laguntzailea izanik. 9 urte hauetan euskararen jaia indartzen joan da eta gero eta jende gehiago parte hartzen du jaiaren ekitaldietan. Aurten gainera, indarturi dago Enekantak ikuskizunarekin. Bueno, Enekantak proiektutik bakizu guk euskara sustatzen dugula eta euskara sustatzen duten eragileak laguntzen ditugula diruz eta musika kanta batzuk eginez. Eta noski orain Berrobeitiko euskararen egun polita honetan, Enekantak proiektua han bertan egongo da. Ekainaren 2an Artikan egongo gara astronauta ikuskizuna Oholtzan jartzen, eta ekainaren 3an hor Lozan egongo gara festan kilikeekin eta erraldoiekin. Izan ere euskararen jaian 2 jarduera motak antolatzen ditugu. Lehenengoa euskararen eguna zuzen aurten Lotzako herrian. Bestetik aurreko astean ere antolatzen dira jarduerak.
Honen egitaragoa osoa azalduko dizuegu oraintxe bertan. Maiatzaren 28an igandean, goizeko 11etan, euskaraz bizikleta martxa abiatuko da, Ardikako kirol hiritik. Martxa honek bate eginen du Ardikako kontzejuan egiten den bizikleta egunarekin. Gero ekainak lehenengoan batean ostegunean arratsaldeko 7:30 hitzaldi bat izanen dugu Aizoaingo kontzeju etxean. Txema Hidalgo Kaparek Nafarroan egin duen kantu zaharraren bilduma aurkeztuko digu. Eta ekainaren 2an, ostiralean arratsaldeko 6:30etan Enekantak proiektuaren astonauta ikuskizuna izanen dugu Ardikako kultur etxean. Ondoren, ekainak 3an Zendiagako Euskararen eguna ospatuko dugu, aurten Lotza herrian. Hauxe da zehazki eguneko egitaraua. Jaia 11:30 hasiko da. Ondoren, herridantzak, Ardikako eta Berrigoitiko erraldoi eta kilikiak, herri kirolak, herri bazkaria, arratsaldean puzgarriak, tailerrak eta jolasak aurrentzako. Baskolondoko kantaldia Zindiku taldearekin, dantzaldia Detrikitens taldearekin, eta gauean festa jarraituko du Lotzako elkartean. Udalak zein Berrobitiko euskaltzaleen sareak Zendeako herritar guztiei dei egin nahi diegu, jai honekin bat egiteko, eta bereziki euskararen egunean Lotza herrira joateko. Bueno, kantaketik, noski, ererazi nahi dizuegu gonbidapen bat etortzeko Lozara, ekainaren 3an oso ongi pasatuko duzue, handiak, txikiak, helduak, zaharrak, bazkari badago ere bai, kilikiak, eta oso ongi pasatuko duzue. Gora euskera! Gora! Gora! Eta gaurko lehenengo elkarrizketan, asteburu honetako hitzordu bat izanen dugu, ikertubia izango dugu, izan ere bihar bertan larunbatarekin, Iruñeko Alde Zaharrean Euskal Jaia ospatuko da, aurten 6. edizioa izanen dugu, eta xehetasun guztiak esan bezala ikertubiak emanen dizkigu, antolatzailea da bera. Eta ondoren Zabaldiko kideak etorriko zaizkigu, uda honetako brigadak aurkeztera, horretarako bi etorriko zaizkigu gaurkoan, Eva Blanco Lafuente eta Eunate Romero Lehatxe.